Gaur Txagurtxuko ospitalean ekintza hau burutu dugu. Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileen egoera ikustarazteko. Hiru urte daramagu hitzarmenik gabe, baina enpresek gure zeregina aitortzeari uko egiten diote. Frogatuta dago funtsezko lana egiten dugun langilea garela eta horrela saritu beharko zen. Osakidetzak ere ezin du beste aldera begiratu gatazka honetan. Guzti horregatik 27an grebara goaz. Funtsezkoak eta lehen lerroan. Langile borroka irauta gorriak!